Eskerrak eman arraien gatia guri gombiratzen noa ez eskazten bat dugu, ez da jatorra. Eta, hoxe, San Miguel bat. Eta, de paso, kaina bat egin, mesedez, egun ditzatela. Bueno, autokutsatzeko zerbeza eskatzen egin ez, autokutsatzen joan, beste batzak egin bertxillo autokutsatzen. Lanean aguantatzen
Lanean inorez izateko bizi naizenekuan haztu behar dugoko Kalbara zazpik disimulaturik Kale gorri eta murgiltzea noa Eta uste dut tokatu zaila berriz Lekudokako mozkotik xelebrena izatea Oto kutsatuko naiz etengabe Lasketa ere berregatzea Mi problemak eta atorri bete La vida mirak ezik izango dugu Nokaleko goratu Berantzatu nahi naiz Amoreak tabernan Lekutik aldatzen didate baina nire divertido batzen Baina zibarro bat Horrezkutatzeko Atzeko zaboreko puxu bat Pero mirekuke Horreten abri gaztadegia dira Bene buruak ezin dute zuretzen Ez dut esan hori ez da bestea ere Gurasoak etxean biziak guztientzat. Paradisua biziak guztientzat. Bera. Horrema bestia. Gurasoak etxean akomodauta biziak guztiak eskenita. Batezio goita bat dute baina gero bazkarentzat. Hau da, paradisua. Una hora
Urrema bestia eskastikoa eskeneta asko dakiela bestia. Zerbait ba honen dakio. Beraz, eskastikoa entzak, zulo entzak. Eskerrik asko, hau izan da jikuri, zarraztik nahi duna guztiak batia
etxia bai. Hau da, txarkeria. Eskerrik asko da nahi, eskerrik asko eskazti. Eskerrik asko da nahi iratia, eskerrik asko irubuzu gaztetxia. Eskerrik asko bizitzak. Zituri, eskerrik asko da nahi. Gozien eta gara zintatzea, okamai, gozien!
Ikuni, eskerrik asko.
Ia, eta ez honestu amaieraren arazoia zein den. Izan gabe, xiltasunak aurkitzen du bateria, zuezkata oiuka idakera, telebizar dute, errepetitzeko, zenturik ez duten gauzetan sakontzeko, aspermenarekin bat, akabatzeko. Historia, historia, ez dira inoiz areto.
Pisto gutxiko mantegula, beti ikustea ustetxia gure agurrian, eta bereziki gure urasoak eta gertukuenak angoian, malkoian, agurruak gaitzak egunak esker. Bilbide guztiotan lagundu izan agatik da, bila esker oso berezia da guretzako zuek horregutia, bila esker.
Let's go.
Somos Gaondo. Bueno, dantza egiteko prest. Oantxatok momentua pixkat nundik gatozen gogoratzea. Pixkat eska erritmoak dantzatzea. Bai ez? Goian galdezu dantza egin, Asko ez momentu, azpare, baina.
Guretzako sasi aurren, baina, irukutzu, ikuri, bueno, hurrengo abestia eskaini nahi dugu urte guzti hauetan, herriko eragileai, gurekin kontatu duena, bai, Putuzulo gaztetxea nola ez, Euskal Herrian euskaraz, AEK, zeta emiten, izaneko jendea, zigarro da hau gote. Hainbat eta hainbat eragile ezberdin gurekin kontatu duena, bai, abestia egiteko kontzertu nola ez, tanda, zaga, begaraia, jojo, danetik. Baina, bueno, behaintza eskainita, behaien bitartez ikasi egin nuen abesti hau, AEK antzako abesti bat egin nuenean, ez AEK ez, Euskal Herrian euskara zantzat egin nuen abestia gatik. Abestia bezagutu ginen, eta bueno, aski ezaguna, bai, Zarautzen, bai, gitarilak. Lasciate mi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare la canzone piano piano.
Eskerrik asko. Arnau, ez da parir. Bueno, hemen badakau katalan lagun bat. Bueno, lagun bat. Maite jo baina bueno. Saiatzea. Venga, Arnau, azkena, azkena. Mercedes ya te ha
Guri asko gustatzen dugu subidoi bat, beraz lagundu subidoi hau azte zineaiten bai. Guri lokalian pila gustatzen zaigun subidoi bat da, beraz gozatu gurekin eta lagundu gozatzen mesedez. Somos cada grupo de Camondo. Pero ansiado. Reflexivo pixka, venga, va. Hau da, bat! Bi! Hiru!
pixka hartuko du, ze, jode, bere honekin ez da erresa, Pentsatu danzaudela, zure ametxean esnagu, eta lotzen zaituztena dira, bezine behitzak bezorritan. Korapino berriba, zure familia ikara garri zaitu, atzo bezala, baina lako batia. Uste entzemenira, begiak zagutan, norbait duzu gainean. Zure.
Txalabora bat hemen, atzian, Josu Tete! Mesedez, zaindu zuen lagunurkoa. Consejo de Mira. Bueno, bai. Agoaz, bukatzen. Bukatzen! ¡Hey!
Kontzilio bat egin. Okerez lan hau Uztailan, ganea, Zubiolako ondartzau, jotzeu, musikari batek, kontzilioakin, tiken jak zakolin, klubeko batak. Klubien emetan, garai hauetan, bihar elekzioak bihar, egunetan, gero da, gutxio sinisten den honetan, politikak, gure mundua kentzen nahi diala, adierazi, nahi izan duguekin, eta gaur bai, nola ez, politikariak zutara, mundu guztiak lagun baitzara abesti honekin. Eta abesti honek dio txagur. Dario. Eta gure mundua. Kendu digute.
eta beti arte! ¿Qué pasa, o no? Egia da, gutxi itzin da berkizka, ez gara raio emotibo. Ez gara jarriko asko, Uste talde guztia, esenian eskerran egituzkeman. Gaur sortu den mikroklima honegaitik benetan eskerrik asko, danoi. Zezkazti hemen egon da amazazpi urte ezila hemen sortzi, zuen gaitik batez ere, zure gaitik, bale? Eta eskerrik asko. Eta nola ez, esker bereziak, lehena aipatu dugu, baina palko nagusian da baina izan kotxean eraman diguen, guri aguanta diguen eta guri aguantatzen jarraitzen diguen, gure super gurasoak. Baitaren nola ez, guri arraio irratiak amazazpi urte potolo bete ditula, txalo handi bat, uginetan amazazpi urtez, eta guain lanian jotake, gure hemen zorion txigoteko. Eta bueno, hasi ginean bezala bukatu nahi dugu, eta bigarrengo egunean eta horrengo egunean ateak egiten kantoak aztunak ez ditugunez. Igual askoek ez dazkizu ezeinia, ez dakik ez da gara hau da.
Baina, bueno, aguanta, beharko dituzue. Bai, eta pixka zarra dianak, gu bezala, ba, igual, gehiago izango dituko dituzue. Azkenean, tabarra hundien abe, media baten, baina. Bueno, pasen dara gondo bukatzen, bale? Genial, macho. Egia da kanta hugo zorrexan. Garai hauetan gazte eta errebelde sentitzen ginen. Autoridades que poseen total impunidad, no en sus voces, solo piden libertad.
Portillo, apunta, beñatentzat, kamiseta dugu. Espantapájaro.
Gazezan, hemen azkate, bi abeslari hauetaz, nire momentu txarrenean,
beti onduan eukituten bi pertsonaiarako, beti galdezka, por ti somos a ver, zoze berdezu, kafe bat, eta hori da nire bideotien gatzean gauza bat, eta mila esker Antxuz, eta mila esker Bino. Hau da talde bat, 2005an hasi, 2022an bukatu bertzuna. Baina fundamentu gutxiak gain hasi, 2023an bukatu behar. Eskerrik asko baita ere orgoian daude, guraso guztiak, viva la madre que los parió y viva el padre que los parió. Esaten bezala. Eskerrik asko Patxi, horre bezalako beti. Da bai bai, azkena, da etxea, guazen!
zuenean goi gurepen gaude, bale? Eskerrik asko.